dakizue, ni basarri pobre batekoa nintzela. Eta ezin duela baratzerik egin. Basarrian bizi nintzen. Baina esan liteke ez nintzela basarri zarra. Ardi batzuk izan nituen noizbait. Baina ezin nituen behar bezala zaindu. Bersotara joan berzaten bainuen batera eta bestera. Hilda bezala lotan nengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut esango, 3 gehi 4 ez da 7. Hauxe, txakur, polita? Gustatzen zaizu? Oso polita. Ia esan liteke, jabearen muturra duela. Nola? Zer diozu? Ezerrez. Nola du izena? Txakurrek? Itxita. Nola? Ez alda izen polita, itxita. Eta puskarrik egiten aldu ipurdia itxita? Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorren eta neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko izango. Hala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Idigarrorik berritxuena, amezketako Fernando.